Biak izan zaitezte crossover jaialdira berriz ere, gaur gure ikusle gonbidatua, pixkatxo bat beranduago datorze, bai pasako lagunak izan ditugu hemen lau telesai aukeratzen munduko azkeneko lau telesaiak, eta beraz gaur pixkat beranduago ailegatu gea, baina hemen gara, eta ikusle gonbidatu bat badugu noski, Danele Sarriugarte, zer moduz zaude? Ondo, gogotxu, a ber. Ondo. Danele ziur ezagutuko dezutela, baina badakizute idazlea eta itzultzailea da. Elkarrizketa bikainak, luzeak eta sakonak egiten ditu argian, eta oraintxe galdetzen nion Danele nun zaude erosoago hemen nire lekuan edo zurean, zen niretzat zuri elkarrizketa bat egitea aizu, erronka da. Ez, niri egia esan ilusio handia egiten dit zurekin hau egiteak, ze askotan ikusi zaitut, batez ere hor, Ernest Kulturel etxean, Sara Mesa elkarrizketa bat egiten, Gabriela Binerri ere bai, eta, bueno, ordan niretzako, gustatzen zaituzten elkarrizketak. Eta niretzat egia esan errexagoa da batzutan leku hau, ze hor sentitzen dut responsabilidade gehiago. Aparte ditu diatelako, bideratze lan hori egiteko eta importantea iruditzait, batez ere danean norbait gustatzen zaidana, ez? Eta hain kontan, nire burua representatzen du bakarrik, orduan. Horrek lasaitasun bat ematen di, batzuan peligrosoa. Bai. Hemen leku segurua da, lasai. Aizu, ezakit nola zabiltzan lanez, zertan zabiltza, ze hemen, badakizu telesaiak diala protagonistak, orduan, nola zaude telesaiak ikusteko denborarekin edo gabe? Gabe esango nuke. Bueno, ez dut egiten tarterik. Ez daka telebistarik etxean. Eta ez daka proiektorerik ez ezer. Eta arduan oso... Ez dakat, como nire rutinan sartuta, momentu ikusentzunezkoen momentu hori. Osa, peliak ikusteko ere bai, edo zinera juten naiz, edo... Sinceramente, adibidez, Barbie nahi nuala ikusi, baina ikusi egin berzalako, abioi baten ikusi nuan. Esan nuen, aprobetxatuko edazkat 10 ordu, ikusi nuan Barbie eta bestea, anatomia deuna kaida. Ze ondo. Eta hola, orduan ez nago ikusten, baina hitz egiten diata seriei buruz, eta horreten gabe dakat zerrenda bat ikusi barko nituzkena, seriena, eta ez da gertatzen. Noizean behin gertatzen da. Zerrenda hori liburuena, galdera hori ezin da egin. Galdetzen duguna da, ze aizea ikusten, edo ze kapitulutan zaudeen, edo ze gomendatuko diazu. Nun zaudezu, oraindik galdezka seriak ikuste dituzu edo? Ez, oza, nik uste definitu dezakela nire burua seriak ikusten ez dituen pertsona bat bezala, oza, modo serie hortan. Baina egia da, bai dauzkabala serie batzuk ikusi beharko nituzkenak, eta ez naizela ikusten ari, eta horietako azkena egon naizen hitz egiten, da hitz egin dutela behin baino gehiagotan serie hau ikusteri buruz da gero ez dut egingo, da Feud, bigarren temporada, Truman Capoteren kasuari buruzkoa. Nire lagun batek ikusi du, eta ja komentatzen dut seria ikusi banu bezala. Batzuan egetetena da, komentatu beste norbaitek ikusten du, gertuko norbaitek, eta duan ni sartzen nahi zor, ikusi banu bezala hitz egiten horri buruz, baina ez dut hitz egiten. Osa, ez dut ikusten. Eta gero kontatzen nizuna, pixka bat, naiz oso intermitentea, eta serie batzuk ikusi ditut, Killing Eve ikusi nuan, orain gogoratu nahi zen esan, baina Fleabag ikusi nuan ere bai. Zein gehiago, House of Cards ikusi nuan bere garaian. Eta gero serien motzak dianak, tipo temporada bat 6 kapitulokoa, horiek igual ikusi ditzaket. Errazago. Bai, nire harreman egoren araberako ere bada, eta nirekin dagoen pertsona serie zalea baldin bada, bai ikusti du gehiago. Claro. Eta gero pandemian ikusi nituen nabarmen gehiago. Ogia zenun egin, baina telesaiak ikusi nituen. Bai, pixka bat me puse aldia. Eta ez, oindala gutxi da bukatu detela serie bat oso aspaldi hasetan eukarana zala Elena Ferranteren liburuetan oinarritutako seriea, eta geratzen zizkian pare bat kapitulo eta ikusi genuan bukaera, 3. temporadako azkenengo 2 kapituluak edo ikusi nituen. Bueno, badago tartea. Bai. Hemen ere, asko gustatzen zaigu horrelako biografia, telesaietan oinarritutako biografia egitea, orduan atzerakagoaz, ez zaitez eguneratu, eta txikitako ze telesail gogoratze dituzu, ze ikusten zenun zu txikitan? Bueno, Doraemon. Opa.
Eta gero ikusi ditut, etornez pentsatzen hortan, ikusi, ni daukate izpa bat, ni baino bastante zarragoa, 7 urte zarragoa. Eta medikua da, eta medikuntza ikasi zuan ni txikian nintzala. Eta orduan bai dauzkat, serie batzuk ikusi ditunak, uste, nire adinari zegokiona baino lehenago. Gogoratzen naiz Ali McBeal, bastante fuerte. Gogoratzen naiz House ikusten genula, baina hori ja pixkat helduagoa nintzala. Futurama. Ope. Eta hori, baina txiki-txikitakoak, Goenkale. Eta horiek. Bai, eta marrazki bizunak Doraemon bai gogoratzen ezako Shin-chan ere bai. Shin-chan. Eta gero la dezkatoritzapen lauso batzuk, Captain Planet, eta holakoak. Orduan etortzen zaizkit oso heldutakoak bezala, eta oso txikita, osea, bai, umetako horiek. Baina Ali McBeal da, hola, etortzen zait, baina bum. Bum, eta, osea, zeu ulertzen zenun? Oso txikia zinen? Nik uste oso guapa iruditzean bera. Osea, dakatorizapena gustatu getzitzea bera, eta gero Portia de Rossi ere, bai. Oso guapa zan. Osea, dakatoritzapen hori, seriari buruz. Uste ez nintzala asko enteratzen. Igual, aurrori dantzatzen rollo surrealista hori, bai, gero beste bi abokatuak, osea, aktorekin asko gogorazten naiz, historioekin ez hainbeste. Eta gero Aliren bikotea zana ez zen oso ondo jausten. Baina beste biak sozioak zianak, bai. Baina, bueno, abokatu seriekin badaukat gustatzen zaizkit, egia esan. Bai, eta gero askotan ere komentatzen dugu ea telesaiek nola, bueno, zahartzen diren, ez dakit berriz ikusi dituzun, ez dakit Doraemonen kapituloren bat, edo, bueno, Ali McBeal edo horrelako berriz. Doraemonena, horien dela oso gutxi ikusi dut bat, lagun baten umeak inagolako, eta esan zian lagunak, terriblea da, ikusten genuen horrela, eta bastante terriblea da. Hori bai. De hecho, gogoratzen naiz, berrian garai baten idazten nuan zutabe bat asterokoa, eta ikusi nuan Doraemonako kapitulo bat, Shizuka eta Nobitaren, ez dakiz zer zan, baina gogoratzen naiz idatzen nuala zutabe bat, en plan, ai ama, hau gertatzen zan benetan, ez? Eta gero, bai ikusi dut berriro Friends. Bastante gogorra iruditzen zait. Bai, hemen deno komentatu dugu egia da Friends baditu bere marra gorriak. Bai, Phoebe adibidez ez ondo pasada, ondo iraundu. Eta gero Sex and the Cityn oso ondo iraundu Samantak ere bai niretzat. Baina, bueno, Sex and the City beste gauza bazan. Gainera, orain Netflixen berreskuratzen dituztenean edo beste plataforma batzutan, jende gazteak ikusi ditu eta derrepente ez, izpilu bat da aurrean jartzeana eta esatea, hau ikusten genuen. Bai, uste 80ko hamarkadaren oso isla zea dela, horro umean nintzen egia da, baina bai, nire gauza batzuk ez izkit ainarrotzak egiten, de que me acuerdo de eso. Claro. Eta, bueno. Eta orain, komentatu dituzun telesaiak danele, telebistan ikusten genitun. Goenkale, Doraemon eta horrelakoak zan telebista piztu, eta hor zegoen. Noiz konturatu zinen telesaien mundua aldatzen ari zela? Ze orain ja telebistan esango nuke ez dugula telesaiek ikusten. Nik uste dut, niretzako unibertsitatera junitzen garaia bai izan zela aldaketa bat baitere ez dakite telebistari geneukan, baina oso horitzapen gutxiagoka telebista ikusi izana, unian bitartean. Eta gero, ni gainera uniko azkenen urtea estatu batuetan egin nuan. Eta han ja bazeuzkaten. Desberdin izan izan, ez? Bai, bazeukaten askoz gehiago askoz kanal gehiago telebista zen. Ni gainean nire etxean zeuden. La Sexta zan, supermodernoa, ez da esan. Orduan ez geneukan beste katerik, ez geneukan Movistar Plus, ez ezer. Eta hori, orduan uste hor ja ikusi nuala, eta gero, bai, bueltan pixkat, bai, seriren bat gomendatu nahi izatea, edo konturatzea orain emate dituztela serie batzuk telebistan, zuk ja ikusi dituzunak plataforma baten, ez? Baina bai, esango nuke hori, 22 urteekin, horla, zure inguruan pirata asko zeuden? Bai. Edo ja serie zalea moratuak, bai. Bai, batzu bai. Aber, nidakatu ditzapen hori, adibez Game of Thronesena. Eta Lost, ez? Bai, Lost. Eta hor bai gogoratzen nahi zagoela Facebooken talde bat, Facebook. Erabiltzen nuen garaian. Zala, ni naiz Lost ikusi ez duen pertsona bakarra nahi zolakoren bat. Benetan. Eta nintzen oso de ese palo. Bai, tipo, mundu guztiak dago jende normala eta gero dago Lost ikusi ez duena. Nintzen hori. Eta, bai, horrekin gogoratzen ez, inguruko batzuk oso engantxota egon zianak. Bai. Talde horretan agoni. Bai. Baina, bueno, gero baket ere bai, beste jende mota bat,
rollo peña la musikeroa eta pixkat zeak Twin Peaks adibidez, ez? Osea, bazegoen como aura hori David Lynchena eta... Claro. Horretaz ari garela, zein da gehiagotan gomendatu dizuten telesaia, adibidez garai hortan, fijo mundu guztia ibiliko zala, lost ikusi behar duzu, zein da... Asko gomendatu dizkiate, baina, bueno, esan dizkizudan, bueno, The Wire, Sopranos, Six Feet Under, zein. Killing Eve gomendatu ziaren da ikusi nuan, Fleabag gomendatu ziaren da ikusi nuan. Bueno. Bai, oiek, oza, como de kulto hori gogoratzen eza, The Wire izan zen, oza, ja hortan ere zartu nahiz ustedet, ez? Ustedet gaur egun ez dala hori, baina, bai, The Wire eta Sopranos. Eta zubak duzu baten bat beti gomendatzen duzuna? Ze askotan gertatuko da, ez? Igual, horrelako elkarrizketa txikietan, liburu bat gomendatu eta telesail bat, edo? Mare of Easttown gomendatu izan dut, eta gomendatu nuan ere bai bat, enaizela gogoratzen izenakin, oso motza, bi temporadakoa, The Last Fucking Person on Earth, olakoren bat. Bai. Horrelako, bada. Bai, hori guztatu izedan, eta hori gomendatu izan dut, baina jendeak ez du jotzen ere gana serie bila egia esan. Hemen jende pila dago. Baina, bueno, horiek gomendatze ditut, eta... Gero, ondarra hoak egia esan asko gustatu ditzean, bai, ikusi nuan. Eta hori gomendatzen dutela. Eta bai, gero gomendatu duten bat da Cucumber, filmineko serie bat. Hori ez dut ikusi. Bai, hori niretzako, bueno, hainba gauzagati, baina bai, bastante hori pandemian ikusi genuen baita ere. Eta asko gustatzen zait, beste onda bat. Bale, ze ondo. Horrela ja telesail hauekin biografia egiteaz gain ja zure algoritmoa sortzen ari gara, goazen horretan sakontzea. Zenolako telesailak gustatzen zaizkizu edo zer da inoiz ikusiko ez duzuna, naiz da gomendatu? A ber, dauzkat serie desberdinak batzu dira oso comfort serieak, eta adibidez, The Good Wife, baina momentuan, izan zen serie luzeak daukatena, hori, badaudenak kokatuta edo hospitaletan ez zaiten beste gustatzen, baina bez abokatu serieak edo gustatzen zaizkit. Eta hori dianak oso luzeak eta petxatzen dena. Dago pertsonaia ondo jausten baldin bazait, olako gauzak. Eta gero gaian arabera. Baina bai, egia da gustatzen zaizkit seriak pixkat, oza, edo oso harinak ere bai, gazten ikusi nuan Queridos Blancos, ere bai, adibidez. Ola, Netflixen egoten dan el tipo de serie Netflix 20 minutukoa, olakoak. Hori. Bai, eta, bueno, lantzen badituzte gaiak interesatzen zaizkidanak, diversidadeak lotuta eta hori gustatzen zaizkit. Eta gero... Liburuetan daudenak oinarrituta, ere bai. Eta gero ez zaizkidana bat ere, ez nuken inoiz ikusiko da tipo El Juego del Calamar eta horiek, ezin dut. Ez. Violentzia oso handia daukatenak normalean ez. Eta gero nire pandemia elkarrekin pasa genuen eta apokaliptikoa guztetez ezkio pilo bat. Eta niri ez. Osea, ikusten ditu, bai, ikusten genuen Station 11, ez dakize, 11. Eta hori, bueno, gustatutzean pixkat, baina ez apokaliptikoak eta hola etzezki gustatzen. Eta bestela, bai, politikakoa gustatzen zaizkit. Eta ospitaleena, jauz ikusi ondoren jaz duzulako gehiago ikusi nahi, edo... Ez dalako berezikin ere, bai. Zan, gainago horatzen naiz, egotan ginen seria ikusten eta olako seriak ikusten da naiz pakesan zuen denbora guztian. Ez da hola, Dani. Obvio, serie bada, a ber, eske... Bai. Eta hori, eta gero idazlekin zer ikusi adazkatunak eta ere gustatzen zaizkit. Eta adibidez, musikarekin. Sally Rooneyren liburuenak egin dituztenak, ikusi dezu Normal People eta... Ikusi dut pixkat normal, Conversation with Friends, hasi nintzen ikusten. Baina ere utzi egin nuan, ez ez zelako gustatu baizik eta... Eukibia da, izan bar da egun bat, pues esan dizuana, Sex Education azkeneko temporada, dakat egun osoa, nago Kriston Bajoiakin ordua pasatu behar dia, pues osoa ikusten dut, negar dena. Baina bestela azten baldin manaiz, da guzten baldin badet ez dakizen magarren kapituluan, auskalo zen denbora pasakoan bukatu arte. Orduan hori hasi nintzen ikusten, iritsi nintzen Italian dauden arte, eta utzi nuan. Justo ohituragatik galdetu behar nizu, eta noiz ikusi dituzu, gau ez ikustea gustatzen zaizu, lo hartzen duzu, hobeto ezakit bazkal ondoren, 3 kapitulo jarraian ikusi alba dira hobe, edo patxadaz ikustea, ez? Goizen ez dut gustatzen, ez iluntzean. Bazkal ostean izan daiteke,
eta segunda seria guztori baldin badiz, etxalde oso bat alper ikusteko. Ikusten, bai. Eta patxadaz ikuste dituzunez, supongo, spoilerrak ere ez zaizkizu importa edo ze? Ez zaizkit importa. Ez? Ez zaizkit importa, eta gainera, uste, arkaizkan hori, ez dakiz endo izan zunion, uste berak esan zuala, ez bera zan? Bueno, uste berak esan zuala, serie baten erakargarri bakarra baldin bada spoilerra, osea, deskubritzea hori, ez dala oso serie... Ona, ez. Eta gero, aparte serie batzuetan gertatzen zait, begiratu egite detela inkluso. Lasa ikusteko. Wikipedian sartzen naiz, begiratze bukaera, eta bale. Bai, daudenean, como hilketak eta olako serieak dianean begiratzen dut. Aber salbatzen dian. Bai. Eta ja dakidanean salbatu diala, bueno, ja lasa ikusten. Orduan orain bai, ez? Bai, eske oso gaizki pasatzen dut thriller rolloakin. Orduan spoilerraren bila, zu. Spoilerraren bila, bai, lasa ikusi eta gero zena, ontsi aldet. Bueno, bai, alde segia. Vale, kontrola zure... Bai, oza, anti, ez dakize belaunalditakoa nahi zen, baina ez de luego nire belaunaldikoa ez. Ze ondo, eta zenolako pertsonaiak gustatzen zaizkizu? Ze horretan ere egia da, gauzak aldatzen doaz, baina badugu... Esango nuke... pixka sakonak izatea gustatzen zaidala. Bai. Osa, egia da Killing Eve'n adibidez, bukatzen zuen empatizatzen Jodie Comerrekin, eta esaten duzu, markatu. Hiltzaia da. Bai, eta gainera batzutan oso... Baina ariketa hori gustatzen zaita adibidez. Oso maja da. Oso maja da, soineko rosa hori jartzen ditu. Eske ezin da. Bai, gero alderdi estetikoagatik ere bai ikustu gauza batzuk. Baina nire aurreritzeak hausten dituzten pertsonaiak ere gustatzen zaizkit. Bera ofista honen Kate Winsleten pertsonaia asko urte dutzean. Eta, bai, liburuetan bezala, bizidunak diruditen pertsonaiak eta... Claro. Horretan, nabaritzen dezu emakumeen pertsonaietan, ezakit, badugula aldaketa sakona edo aldaketa sakonak. Nik uste egon gozala aldaketaren bat, beste arlo batzutan ere bai egon da, baina egia esan, ezin dut esan. Imaginatzen dut egongo dela nahi genukena baino gutxio, baina, bueno, aldana, ere neurri baten ere bai egongo dela, Mera ofista honen adibidez, pertsonaia oso guaia zan, gero Killing Eve'n, nola ditzen da beste aktorea, polizian egiten duana, ere Anatomia de Grey, ere bai ikusi dut. Anatomia de Grey ospitalen baten. Anatomia de Grey ospitalen baten da, baina eskegia da Anatomia Hausen bazegoen puntu hori gehiago medikuntzana, baina Anatomia de Grey da gehiago el salseo, da ni salseoak inpozik egoten naiz, bai. Bai, kotilleoan ondo. Bai, Sandra Oh da. Sandra Oh adibez aktore bezala asko gustatzen zait. Eta hor adibez hiru pertsonaiak bestea Judith Butler deitzen dio ze daka antzeko kortea. Beste aktorea egiten duana poli helduagoana. Bai. Eta Judith Butler deitzen dio, nik uste hori aldeko dezuan Judith Butler ematen du. Cada una con su rollo. Eta hor adibez hiru pertsonaiak iruditzen zaizkidan oso... Bai. Osa, que salseoko telesariak bai, salseoa. Bai, salseoa. Osa, Anatomia de Grey bai izan daiteke hori comfort zea bat. 17 temporada, venga, beste bat gehiago. Guazen ikustera, bai. Egia da, hori oso ondo dago. Eta luzea da, Oso luzea da. Oso luzea da. Zenik temporada asko ikusi ditun, eta gero ondoan beste pila bat zeuden. El Mentalista ikusi nuen baitere telebistan. El Mentalista, telebistan. La Sextan emate zuten. Jon el Rojo, bueno, soñao, jo con Jon el Rojo. Bai, jube. Wow, baina gaina topatzen zuten daldiro zegoen beste bat gehiago. Eta hori da serie bandera makin ikusietena asko adibidez. Uste tenían gogorazten dit bera. Claro. Ja, egia da, gero, badaude ez, telesaiak batzutan pertsonekin lotze dituzu, ez? Zeni, amonarekin hau ikusten zeni hor, arratsaldeko kulebroietan eta, eske nire amonarekin ikusten ditun, eta gero, zakit lagunekin ere zerbaitetan, egite dituzu loturak ere. Claro, bai. Osa dauzkat, como serie batzuk tipo pertsona kultural bezala, ez? Ezagutu baretu banak, eta gero dauzkat ikusi izan ditu banak, hori, CSI Miami, CSI Las Vegas. Las Vegas. Eta, bai, eta gero ikusi gero ere bainera baketan ikasko, Castle. Castle, Osa, ere izateratzen hemen. Nik baita ere. Bai. Trapuza guztiak.
Ez dira batere kultureta geldituko. Ez dira batere, ez, baina, bueno, nahi eta utxe ere bai irudi hori ze. Igual du, baina egia da. Claro, eske telebistan bazian... Bai, baina, karo, orduan asko hori gertatzen zait baita ere prensa rosaren kontuakin. Osa, gogoratzen naiz, 18-20 urtetarako pertsonaiekin. Osa, oraingo generazio berri, bueno, ja, urtea pasadia, osa, 15, igual. Horien ez de konektatzen ez de telebista ikusten. Orduan gero dakator, hori, dazkat, como serie hoien arteko... Eta Danele, azkena, gertatzen zaizu ezakit lanean zu ibiltzen zea beti liburuen artean edo elkarrizketak egiten jendea ezagutzen eta horrako kontuetan gertatzen zaizu noizbait pentsatzu zula, hemen serie bat egin beharko zuketen. Pertsona honi edo liburu ontan oinarrituta. Bai, liburuak inazain beste, baina jendeak askotan gertatzen zait. Bai. Bai, nahetela esan dut, pertsona honen historia. Bai, edo incluso nire lagunen... Bai. Gauzazuk, eta hau guztara entzungo nuke. Edo leku batzutako historia, bai, hori gertatzen zait. Baina egia ez asko, gehiago pentsatzen dut liburu terminotan normalean. Claro. Nahiko nuke hau kontatzea norbaitek eta formatua datorkiana ez da izaten derrigor ikusentzunezkoa. Baina bai da egia lagun batzukin, bai dia lani baino bastante serie filoagoak, komentatu genula historia honek serio badauka. Ondo, eta gidoien ondo ona dala horretan, baina ez naiz ikusten bat ere kapaza hortako. Visualidadea ez daukat oso presidenten ere idazketan, ez dut uste da nik ezaugarri bat. Sonoridadea gehiago, igual zehose irakurria izateko bai. Tipo serie radiofonika, baina telesaia ez. Eta zure libururen bat telesail bihurtzea? Ez que uste dut ez dakadala. Aizu edo zer gauza norbaitek egingo balu, bai, sentetuko nintzateke oso... Eskubideak eta bazen. Bai, pozik, eskartuko nuke. Baina nik ez dut ikusten, nondik alzaion heldu horre. Pero bueno, norbaite animatzen baldin bada. Bota dugu, gazpada. Bai. Zendo, Danele, eskerrik asko. Zuri. Telesail pila komentatu ditugu. Bai, pilo bat. Ez que torre zaizkit pilo bat burura, Bai, eta azkenean denbora ematen dugu telesailak ikusten, gure bizitzan daude eta ez dira ateratzen, Bai, esan behar dut Killing Eve'en bukaeran eretzako oso decepzioa handia izan zela, eta gonintzala bastante, bai. Amaierekin ere baduzu... Horrekin zehazki bai. Horrekin bai. Nik uste dut ja dana barkatu baldin bazioten, ze historia da morteniak esagir nire iritziz. Ja, arrazio duzu. Baina, bueno. Bakizu gertatzen da... Judith! Ja, Judith, eta zaba juten zea pixkat. Ja. Relativizando. Baina, bueno, hor getitu da. Pues amaiera hori ez izu gustatu. Ados nago zurekin, Danele, eskerrik asko. Bai, zuri, eta, bueno, datorren urtean telesail berriak. Hori da. Ez? Hartu denboratxo bat. Peu dikusiko dut igual, edo Zabi edo larena ere bai, latengo pendiente. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hemen amaitzen dugu ikusle gonbidatu hau, baina ez zaitezte urrutira jun, ze laster badugu beste zita bat hemen. Gero arte, agur. Jo, pila bat ikusi.